herrira sartu zirenien tradizionalista, frankista sartu zirenien zuen nahi errezen gelditu zen. Esan joen kanpora. Beste batzuk ebakuatu egin ziren, ero joen. Entzautzut honek, baseo zemate entzutazune, beste entzutazune da. Entzuti edekat ezatutzen nahi txai ba, oie ba... Joari, ero. Eskuteko da. Joari. Nola du, bari, nik zei bostebane, nik bitxua den zer. Zera, Kandido Kiskorra be, Bilbon ozan. Eskutaute. Da gure ikite zailan. Arrapoa ben, antxe. Arrapoa ben. Da Kiskorra ez da izuz ez pasaba gone zera, Alberto Padurekoaz. Ez. Kiskorra eskutaute Bilbon. Eba iso, kafa batzuk eta apur bapa kaleruzete banien da. Hau Kandido bapa, Kandido. Hombre, Kandido da. Perdone, pero se ha confundido usted. Candido es asalata. No sé lo que me dice, pero yo creo que se ha confundido usted. Bueno, perdone. Eukilego arrosaku jabot. Candido, gero pana usan eskuntute. Gero ba horrek euso pasau zinin da herrir eta Alberto, Carmena, leche, se pasaba da Bilbona, ze. Igula, igula da. Da zeizo la perdetu ba. Kentzaizu. Ba, horrek eskutaute egon ziren, da esaben gure inok jakin daizen errezen... Haue denan izuna, Romualdo. Bai, Romualdo etxien eskutaute egon zan? Bai, gero hemen deri honon zan. Ah, bai, Gero deri honon zan. Barratuk eta kontatze ben, zure haike etxien eguela, esala joen inora, eta deiku ingotzen iguela ayuntamentora joeteko? Seguramente. Gure haiteko, hartu ben zerien, berri zen, ez da itxien ero ayuntamentu ero jondan, ez da nun, karzelara. Eta karzelatik, denxego Carlos Santure eta gero Lugazpik.